Kaixo, gaurko bideoan hitzekin erlazionatutako joku batez itzengo dizuet. Hiru bertsi ezberdin topatu ditut joku berdinarenak bakoitza hizkuntza ezberdin batean, baino litekena da gehiago egotea. Hauek dira nik ezagutu ditudanak. Zarrena New York Timesek publikatutako Spelling Bee da, 2018tik aurrera bertsi digitala daukana. Gero Rodamotsek publikatutako Paraulogic dago, katalanez. Duela egun gutxitik ona, bilaweben barruan dagona. Eta azkenik, Berbaxerka dago, euskarazko bertsioa, orain dela oso egun gutxitik ezagutzen detena. Orduan, bideo honetan saiatuko naiz, Berbaxerkak nola funtzionatzen duen erakusten. Egunero horrelako panel bat agertuko zaigu. Erdian letra bat egongo da gorriz, eta hainbat letra inguruan. Letra hauekin osatu beharko dugu hitz bat, bueno, hainbat hitz, bale? Hemen jartzen du, 73 hitz osa daitezkeela letra hauekin. Letra bakoitza nahi beste errepika daiteke, baina beti egon behar du erdian dagoen letrak. Arau zehatzagoak panel honetan daude, bale? Galdera ikurra agertzen da hemen, galdera ikurrari eman da, agertuko zaizkigu arauak, puntuazioa eta beste hizkuntza batzutan esan dizuean Spelling Bee eta Paraulogicera jolasteko estekak. Hemen agertzen da puntuazio gorena eta hemen zenbat hitz osa daitezkeen guztira. Eta eguna pasatzen denean hemen begiratu dezakezue aurreko egunean zenbat erantzun asmatu zen dituzten. Hemen ez da agertzen beste dispositibo batean egin dutelako. Baina jolastu zenuten dispositiboan begiratzen baldin baduzue agertuko zaizkizuen markatuta asmatu zen dituzten hitzak eta ez markatuta, pues asmatu zen dituztenak edo bueno, aurkitu zen dituzten hitzak. Neko joku sinplea da, baina beste bertsioekin alderatzeko Paraulogic ikusten duzuenez berdin-berdina da, galdera ikur berdina tal, baina adibidez hemen hitz bat asmatzen danean botoi hori eman da agertuko zaigu hitzaren esan nahia. Eta hori bastante interesgarria da, bereziki hitzak ikasteko zen egia batzutan naturalki asmatzen dela, esan nahi dut hitz ezagutzen duzu eta jazta. Baina gertaiteke batzutan baita ere esperimentoak egiten zaudela asmatzea hitz bat eta nik hor faltan botatzen dut ez agertza definiziorik ez ezerrez hitzak ikasteko bastante sistema guaia delako. Eta bueno, pues hori bertsio katalanak hori dauka. Baina bueno, nik dak dela hasi berri da, así que, bueno, pazientziakin. Eta hori, bastante esperientzia guaia da, niri joko asko gustatzen zait, ikusten ari naizenagatik jendeari ere asko gustatzen zaio, así que animatzen zaituzte jolastera.